Kaixo, kaixo. Bueno, gaurkoan azalduko dizkizuet funtzio trigonometrikoak. Lehendabizi ulertu behar duzuen gauza da funtzio kontzeptua. Eta hori konparatzen da makina batekin. Funtzio batean, hau suposatu dela makina bat, eta makinak egiten duena da eragiketa bat. Dependeta ze funtzio daukagun egingo du eragiketa bat edo beste. Ni jarriko dut erresa den eta egiten zaizuen bat, adibidez bi isa funtzioa. Funtzioa sartzen dugun balio bakoitzeko barruan jasaten du funtzioaren eragina eta emango digu emaitza bat. Kasu honetan, funtzio honetan, sartzen dugun balioa eta beti da isa, eta ateratzen diren balioak ezagutzen dira f isa edo i bezala. Funtzio honetan nik bat zenbakia sartzen badut, funtzioak egingo du bi bider bat, eta aterako zaiten zenbakia izango da bi. Era berean, bi zenbakia sartzen balin badut, barruan egingo du bi bider bi, eta aterako zaiten zenbakia da lau. Modu berean iru, bi bider iru, eta aterako zait 6. Zer gertatzen bada da nik isa sartzen badut? Isa sartzen badut, neri aterako zaiten zifra dela bi isa. Hau, grafikoki adierazi behar balin badegu, barkatu marrak okerrak egotea, hemen isa badago eta hemen i balin badago, hauek denak adierazten dituzte puntuak. Badakizue ardatzak beti eskala bat jarri behar diozuela, zatik bestela ez du balio ezertarako. Bale? Bat, bi, iru, lau, bost, minus bost. Orduan, bat bi izango zen isaren balioa bat denean, iren balioa da bi. Eta hori izango zen nire funtzioaren puntu bat. Beste bat, bi, lau. Beste bat, iru, 6. Guk badakigu hau funtzio bat denez zuzena dela, eta orduan eukiko du irudikapen grafiko hori. Hau funtzio kontzeptuari dagokionez. Orain ze gertatzen zaigu lehenengo batxilergoan. Funtzioak trigonometrikoak direla, baina kontzeptualki berdin-berdinak dira. Jarriko dut beste horri bat, horizontalean, eta hemen adieraziko ditut bi adibide. Bat, eta hartuko dut sinua, izango zen berdina kosinuarekin eta tangentearekin. Bale? Kasu honetan lehenengoak egingo duena da edo funtzioa izango da sinu isa. Hau da, nire sarrerari aplikatuko dio sinua eta emango dit irteera bat. Ezakit lehen aipatu dudan, baina funtzioa izateko sarrerako elementu batek izango du irteeran beste bat. Eta beste bat zein izan daiteke sinu pi bider isa. Hau da esaten izuena klasean. Sinu isa balin bada nire funtzioa, hau adierazten dela i edo f isa bezala, eta hau berdin i edo f isa bezala, nik hemen sartzen balin badut pi, funtzioak zer egingo du? Sinu pi. Badakizue pi direla 180 eta bere balioa dela 0. Ze gertatzen zait sartzen balin badut pi biren. Hemen daukat sinu pi biren. Sinu pi biren zer da? 80 graduren sinua, gogoratu vertikala dela, da bat. Eta honek nire grafikoa irudikatzen dudanean, hemen eukiko dut isa eta hemen eukiko dut i, beraz ardatz honetan jarri behar ditut hemengo balioak, eta ardatz vertikalean jarri behar ditut besteak. Ze esan nahi du horrek? Nik hemen hau pi biren balin bada, bere balioa izango dela bat, beraz badaukat puntu hori. Pi denean,
bere balioa da 0, eta eukiko dut hori. Eta 0 denean 0, eta hor eukiko dugu sinuaren irudia. Gero jarriko dizuet politago Gonzalok egindakoa. Orain berriz, angelua adierazten den une horretan, agertzen bazait pi, nire sarrerak izan behar dira zenbaki osoak. Hau da, nik isaren lekuan bat zenbakia sartzen balin badut, hemen eukiko dut sinu pi bider bat dela pi, eta hori zer da? 0. Hau da, adibide berdinarekin bata sartzen dudanean aterako zait 0a. Eta erdia sartzen badut, sinu pi bider erdia da sinu pi biren, ateratzen zaitena da bat. Hau da, berriro isa ardatza jartzen badut eta i ardatza jartzen badut, isa ardatzean nire sarrerak eta i ardatzean funtzioa aplikatu ondoren dauzkadan irteerak, zer eukiko dut? Sarreran daukatenean erdia nire emaitza edo iren balioa izango dela bat, eta sarreran daukatenean bat nire emaitza izango dela 0. Berriro ere daukadana da irudi berdina, barkatu ez egotea hor justo dena perfecto. Baina nahi detena ikustea da eta klasean esaten izuena da, hemen angelua adierazten ez balin bazaizue agertzen pi, zuen sarrerak radianetan emanda balin badaude eduki dezaketela pi hori. Baina zuen angeluaren adierazpenean pia agertzen bada, ja hemen ezaizuela agertuko pi hori, baizik eta zenbakiak. Orain ikusiko dugu momentu batean Gonzalorena, agian ulertzen dela hobe, hemen ni angelua aldatzen balin banoa, ikusten dezute nola angelua sinuaren balioak sortzen duen marrazkia. Eta marrazki horrek egiten duena da sinuaren adierazpen grafikoa burutu. Hemen ikusten da zehatzago eta zuzenago, bai? Hori da guztia, espero dut aber ulertzen duzuen, aber lagungarri zaizuen.